iruditzen zaizu, txekabetasun, Andrea, triste, zaude Iruñarreko itzulia eskuetan izan duzu, baina zori gaitza, eroriko batek eragin du, ez lortzea azken kilometroan, guk lasterketa utzi dugunean hor zinean, tarte nahikoarekin, segundo oso gutxi ziren, baina azkenean ezinezkoa. Ze gertatu da? Azken moztu metotan, aurretik joan zait gurpila eta horrela izan da, eta gero katea ezin izan dut jarri, eta hor galdu dut guztia. Lasterketa bizia junten arren, egia da, salkapen nagusiko txerrenduari nagusiek ez dezuela aurre hartu azken kilometroa eta arte, horko jengo malda horretan zuk propio erasoa jodezu eta itzularen bila juntzara. Genekien etapa luzea zela eta ezin genuen lehengo kilometroetan eraso jo eta horrela egin dugu. Gero azkenengo 5 edo 10 kilometroetan eraso jo dut, bakarrik joan naiz eta 20 segundu hartuta gero geratu dena. Dena podiumea zapaldu da, 3. postua, gainera lehen euskalduna emaitza ona da, gogoratzen dugu, lehenengo etapan zuk jo zenuela eraso hura, iesaldia bideratu zenuela, eta horri esker, Lukasek lasterketa irabazi du, eta zu podiuman zaude, zuk egindako mugimenduak dena erabaki du. Horrela izan da, lehenengo etapan bakarrikien eraso jotzen genuen eta gero denbora asko hartzen genuen, renta asko izango genuela, baina azkenengo etapan erabaki garria izan da eta horrela dira gauzak. Zorionak. Eskerrik asko.